Bale, ni preparatzen lana da zenbakikuntza lantzeko. Eta egin jotena da ipini dutone txartelok gometzakin 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta umiai emongotzat olako fitxa batzuk eta umiken bidadena da ikusi zenbat punto da zen eta haren arabera ipintxen joango da hegazkinak. Orduan, ipiniko dago hemen 1, hemen 1, 2, joango da ipintxen. Hola. Eta gero, ikasten abenin, hemen 1, hemen 2, hemen 3, gero, junbi garotzen, hemen agertzen den kopuru, 1, zenbakixaz, identifika bat zenbakixe, eta honepe bardu, ondu, eta ipintxen junleik ez. Ez dut zau eskatuko umiai kolore bardinaz, espadaz, berak aukeratzen da, behin gauzide kopuru, umike ondo juti ipintxen. Hasiera baten, honek konta enbiko dau segurua, eta honek ipintxen da benin bebai, zestakion diokan. Baina gero, bizualki behungo da identifikaten honek, konta baipe, eta beste alde batetik, jungo gaz erakusten, hori, kopuru eta beran grafixi lotzen. Eta beste erabilera bat pemoleike honei, eta isaleikena da, zailkapenak etxeko. Eta orduan izango ditxake, zenbakizak kendu, eta izango ditxake, txartelak ipini, kolorik, kasu honetan 4 kolore daz. Orduan izango ditxake, 4 kolore baziku, hemen ipintxen modu gorrixan txartela, ipiniko leuke, gorrixa bakarrik. Ipintxen badu, berdi, hegazkin berdik, ipintxen modu urdine, zailkapenak etxi, kolorin arabera. Eta hau izango ditxake, ire lana.